Nortzu gara? Hori zamaltzaina da? Bai, hori zamaltzaina da. Eta hori, zer da? Hori, ardoa da. Eta hau ere, ardoa da. Kaixo, hemen? Hemen, bai. Hau, ez da ardoa. Hauek? Pastelak dira, ezta? Bai, eta horiek ere pastelak dira. Hau, ardoa da. Hau ere, ardoa da. Hau, ez da ardoa. Eta hauek, zer dira? Hauek, antxoak dira. Eta horiek? Horiek ere, antxoak dira. Eta haiek? Haiek ere antxoak dira? Ez, haiek ez dira antxoak. Haiek almendrak dira. Baina, zer da hau? Egunon. Egunon? Egunon ez. Gabon. Agur, Tura Andrea. Agur, Sobinski. Agur. Agur, Benur. Arratsaldeon. Zer moduz ez da? Arratsaldeon, Tura Andrea. Gabon. Kaixo Donosti Gabon. Bihar arte. Bihar arte. Gabon. Gabon? Ez? Egunon? Arratsaldeon! Arratsaldeon. Bai. Zer da? Nor da lapurra? Ez? Gu? Ez gara gurasoak. Kontxi, platera hauek politak dira. Ezta? Ni ez naiz amona.
Txitxarro hau ez da freskoa. Eta hau ez da alaba. Zu etzara semea. Buruak ez dira kubanoak. Ireki! Zer da hori? Hau arrain zopa da. Buru horiek frantsesak dira. Zer da hori? Hau, tomatea da. Ni polizia naiz. Eta gu ere poliziak gara. Zuek nortzu zarete? Gu gurasoak gara. Eta hauek semea eta alabak dira. Horiek ez dira lapurrak. Zeintzu dira lapurrak? Haiek dira lapurrak. Agur. Bihar arte. Ama? Gero arte, ama. Arratsaldeon. Zer moduz ez da? Arratsaldeon, Tula Andrea. Gabon. Kaixo Donosti Gabon. Bihar arte. Bihar arte. Gabon. Gabon?
Ez? Egunon? Arratsaldeon! Arratsaldeon. Bai. Zer da? Nor da lapurra? Puru horiek frantsesak dira. Zer da hori? Hau, tomatea da. Ez? Gu? Ez gara gurasoak. Kontxi, platera hauek politak dira. Ezta? Ni ez naiz amona. Txitxarro hau ez da freskoa. Eta hau ez da laba. Zu etzara semea. Puruak ez dira kubanoak. Ireki! Zer da hori? Hau arrain zopa da. Ardoa da. Hau ere, ardoa da. Hau ez da ardoa. Eta hauek zer dira? Hauek antxoak dira. Eta horiek? Horiek ere antxoak dira. Eta haiek? Haiek ere antxoak dira? Ez, haiek ez dira antxoak. Haiek almendrak dira. Baina, zer da hau?
Egunon. Egunon. Egunon ez. Gabon. Agur, Tura Andrea. Agur, Sobinski. Agur. Agur, Benur. Nortzu gara? Hori zamaltzaina da? Bai, hori zamaltzaina da. Eta hori, zer da? Hori, ardoa da. Eta hau ere, ardoa da. Kaixo. Hemen? Hemen, bai. Hau, ez da ardoa. Hauek? Pastelak dira, ezta? Bai, eta horiek ere pastelak dira. Hau,